Aitor, sexologoa eta naizen elkarteko kidea, bozeramailea. Azken denboran bea, naizenek ikusgarritasun handia lortu du, ez? Nola bizi duzu zuek? Ba, begira, gure sorkuntza izan zen Krisalis Estatuko Elkartearen ordezkaritza gisa. Krisalis Euskal Herria ginen hasiera batean sortu ginenean, ez? Zortzi familia horiek hastapenekoak. Orduan beldur handia genuen ordezkaritza gisa lan hori utzi eta naizen bezala sortu ginenean bide berriari ekin genionean, ba Krisalisekin lortutako guztia esote genuen galduko. Orduan indar handia jarri genuen gure aldarrikapena izenarekin lotzen eta bueno, lan asko egin dugu eta oso pozik gaude, ba komunikabideek eta gizarteak lagundu gaituztelako berriz ere eta egia da oihartzun handia lortu dugula eta bueno, gaur egun naizen ja izen entzuna da, ez? Krisalis Euskal Herria beste behintzat. Naizen, aur adingabe transexualen elkartea familiak osatzen duzu, ez? Bai. Gurasoak zarete, ez? Partaideak. Ume horiekin batera, karo. Bai, eta gainera oso familia anitzak. Elkartean badira ere, ba, gizartean bezala, iritzi politiko guztietako, edo ia guztietako familiak, eredu guztietako familiak, badira bi amakoak, ama bakarra, aita bakarra, seme alaba pillo, harrerakoak ere baditugu, bueno, mota guztietako familia gaude hor, gauza bera maila ekonomikoari buruz, sinesmenak ere, hiru erlijiotako familia ditugu, orduan ba, horrek ere ematen digu, ba, igual bizitzan inoiz topatuko zenuen batekin eskuz-esku hor lanean zaudela ikustea, ba, bueno, ba, azken finean esaten duzu, bueno, anistasuna aldarrikatzen ari gara eta anistasunera ekarri gaituzte gure seme alabek, ez? Naizen, duela urte bete gutxi gora bera sortu zen, aipatu beduzun bezala Krisalisetik datorrena, baina naizenek azkenean izana bardina du, helburu bardina du Krisalisetik zetorrena, esango genuke? Bai, azken finean guk egin dugu gure seme alabek bezala. Batzuetan izena aldatzen dutela, baina pertsona bera direla, gauza bera, ez? Izena aldatu dugu, itxura, ez? Logoa aldatu dugu, baina jende berdina gara eta helburua ere berdina da, ez? Gure seme alaben errealitatea gizarteratzea, horren berri emotea, euren eskubideak aldarrikatzea eta batez ere familien arteko babes sarea sortzea, ez? Errealitate honetara iristen zarenean, hasiera batean, bueno, ba, baditugu aurreiritzi asko transexualitateari lotuta, batez ere balengo belaunaldietako pertsonek ze eraman behar izan dituzten bizitzei lotuta, eta orduan familia asko iristen dira edo iritsi izan gara beldurra handiekin, ez? Orduan, bueno, ondo dago topatzea alako babesa, ba, nibe hor egon naiz eta gaur egun begira ze ondo gauden, orduan hemen nahi baduzu egizun egar, galdetu zalantzak eta hemen gaude ba, dana batera aurrera egiteko, ez? Eta ezjakintasun asko, ez? Dakit, aurreko benaunaldientzako gai hau ere iluna izan den, ez? Bestelako kontu batzuekin elkartu delako, ez? Eta honek ez dakit zuen lanak ere argia ekarri duen gaiaren inguruan. Ba, gai honen inguruan ezjakintasun handia dago eta jarrera, batez ere hemen Euskal Herria mailan oso positiboa jakiteko gogoa edo behintzat, bueno, ba, onartuta edo normalizatuta dago eremu ia guztietan, beste estatuko beste leku batzuetan baino gehiago. Bueno, Bartzelona bat kenduta edo halakoa, baina orokorrean, bueno, bai, gerri izan dugu adibidez badaukagu hemen Bilbon, Valladolidetik etorritako familia bat eta bueno, kristonaldea igerri dute. Baina egia da, ba, beste belaunaldi batzuetan ukazioaren ondorioz, ba, bizi behar izan duten errealitatea dela eta ba baditugula estereotipo batzuk hor sortuta, ez? Baina egia esan transexualitatea betidanik existitu izan da, kultura guztietan, garai historiko guztietan. Kontua da, aurren transexualitateari buruz, ez dela ezer aipatu, ba, 2012-2013 urtera arte. 2013an agertu da lehendabiziko aldiz estatuko komunikabide batean, ez? Andaluziako telebistan. Urte horretan sortu zen Krisalis, estatu mailako lehendabiziko... Duela ezer da, ez? Elkartea, orduan, 6 urte pasa dira, ez? Orduan, ba, egia da,
nerabe asko kezaten digutela, ni banekien zeo zer gertatzen zitzaidala, baina nekien zer, enekalako errealitate honen berri, orduan ezin nuen identifikatu sentitzen nuena. Ez nekien zer gertatzen ari zitzaidan, ez? Hori da... Hori da, ez baldin badago ez da zure imaginarioan ezin duzu identifikatu. Orduan, hori gizartean zabaldu izanak, lagundu izan du asko, nin neu pentsatzen dut, nire semeak ematen zizkian pista hain argiak emonda, ezin izan nuela identifikatu enekielako hori posiblea zenik, ez? Orduan gaur egun, familiei errazago egiten zaie behintzat esatea, eta hau baldin bada, entzungo dugu adi, ez? Bada espada, ez? Beak zu ere horrela bizi izan duzu, ez? Umeak esaten zizunean, eta bi urterekin mutila naiz, edo ni nizkan naiz, hor lehenengo batean agian da, ukazioa edo ez dakit, ez ulertuarena edo... Nik nahazten nuen genero portaera ez normatiboarekin, nik uste nuen alaba mari mutila nuela, ez? Da gainera, ni arro bezala, ez? Behira, nire alabak estereotipoak zelan baztertzen dituen eta ez dakit zer. Baina nahiz eta nik kasu egiten nion gauza guztiekin, arropa berak nahi zuena, ilea moztu, ez dakit zer, dana inoiz ezen nahikoa, beti zeuen hor zeo zer gehiago, ez? Eta orduan, ja, hasi nintzen, pistazko ematen zituen, zelan identifikatzen zen beti marrazki bizidunetan, ipuinetan beti pertsonai maskulinoarekin, zelan joaten zen asko estereotipotara, azken finean beste bi anain nagusiago ditu, eta ez ziren hain estereotipatuak, hau sandana borrokak, futbolaz, dakize, eta bueno, seinale asko ematen zituen, ez zuen inoiz esan, ni mutilana, ez nik oso argi utzi niolako ezinezkoa zela hori. Jakin gabe, orduan esaten zuen, baina nagusitan izango naiz, ez? Edo izan nahi nuke alako mezuak, eta egun batean, ez da nionean berriz ere nire matrakarekin berdin dio neska edo mutila izan, danagara pertsonak, esan zidan nire zait berdin ama, enauzue ikusten. Horria konturatu nintzen, enekien zelan, baina mutila zela. Eta zan nion, bale, onaino, mutila zara, arrazoa daukazu. Eta zizen bera, posarren, negarrez, posi, eskerrik asko, ama, eskerrik asko. Hortik aurrera, bukatu zandana beraren txat, eta zizan guretzat, ez? Karo. Eta egia da, hor ja... Zuen txat, eskolaren txat, inguruaren txat, ez? Egia da, berak, ez zuen ez ja ikusgarri egin behar, ez zuen ez demostratu behar mutila zenek, utzi zuela futbola, ja, hasi zan eskekin gehiago jolasten, ez zuen gorroto larrosa kolorea, kriston aldaketan man zuen, ez? Ja, ez zuen estereotipoa behar ikusgarri egiteko eta lasaitu egin zen. Orduan, garai horretan, ni jakin izango banu hau existitzen zela, egual nituen itxarongo hainbeste urte, ez? Lehenago harrapatuko nuen. Esperientzia, familia bakoitzak bizi izan duen esperientzia hori, suposatzen dut oso aberasgarria dela gaur egun naizenen beste guraso batzuei laguntzeko, ez? Bai, gu egiten dugu hilean behin, lehendabiziko aste artean egiten dugu elkarpuntua Bilbon, Gasteizen, Donostian eta Iruñan, ez? Orduan, arabiltzen dira batez ere familia berriak, gero veterano batzuk, baten gara beti, hori, besa emotea, eta beste batzuk joaten dira beti, ja, bizio hartuta bakate, ia terapia bezala. Orduan, oso ondo dago, adibidez, nera ben kasuan, batean joaten dira beti berriak esan ez, baina ez gire nireak inoiz ez du seinalerik emon, ez? Oso neska femininoa zen, minigonarekin alako hile luzea, eta batean esan digu mutila dela, eta zelan da posible, eta beti dago norbait esaten duena gureak berdin egin du, ez? Prozesu berdina. Orduan, zu beti pentsatzen duzu zure kasua ez dela bestea bezalakoa eta beti dago norbait kasu oso antzekoa izan duena, ez? Orduan, ni saiatzen naiz beti arreta telefonoa daramat eta familia berri bat gerturatzen denean harremanetan jartzen antzeko historia daukan norbaitekin, ez? Euren artean hitz egin dezaten, hartu kafe bat, ea zuretzako baliogarria den eta babesa hori oso garrantzitsua da, ez? Kontua da, naizen sortu zenetik, ia, egun familia batzen zarete gutxi gora bera, ez? Hor, buelta hortan zabiltzate. Ba, aste honetan, egun dagoita hamar gainditu ditugu, ia, ba, astero badoa gehitzen jendea. Kontua da, oso denbora gutxian, ez? Bueno, horrek esan nahi du, existitu izan dela, baina ez dugula jakin edo, ez? Zer gertatzen ari zitzaigun,
ez? Bai, batez ere ikusten zenbat nerabe agertzen ari den, ba, ikusten du ze garrantzitsua den testu inguru hori eukitea, ez? Jakitea errealitate hori hor dagoela, ez? Eta gainera gertatzen da askotan egiten denean formazioa, kasu bat agertzen da eskola batean, egiten da formazioa eta eskola horretan bat batean beste kasu bat agertzen da, ez? Landu egiten dalako gelan, geletan, eta orduan norbaitek esaten du, ara, hori da niri gertatzen zaidana. Orain ulertzen dut. Horregatik askotan herri batean sortzen da kasu bat eta jarraian beste kasu bat edo bi, ez? Bai. Aipatu duzu eskola, ez? Hitz egin dugun arte familian, ez? Bai. Bueno, ba gurasoek semealabekin duten harreman hortan eta hor bueno, ba, ez? Neska, mutila, baina gero hori ere gizarteratu egin behar da, eta aur hori eskola batera doa, eta hor suposatzen dut ere, nahi zenetik ere, ba, eskari batzuk eukiko dituzuela, ez? Badago, osasun gintza ere, konta iguzu gero etxetik ateratzen denean ze pauzu edo ematen dituzuen. Bai, txikitsuak direnean, bueno, ezberdintasun handia dago nerabe eta txikitsuen artean, ez? Ba, ze txikia direnean familia eta eskola ondo badaude, aurra oso ondo dago. Eta eskolarako badago Eusko Jaurlaritzak badauka protokolo bat, Nafarroko Gobernua be bai, Hezkuntza Sailak elkarbizitza atalaren bitartez eta hemen berdindu eskolak zerbitzuaren bitartez, ez? Hor, kasu bat agertzen denean eskolara doaz, formazio bat emoten dute irakasle lehentzat. Ezinbestekoa irakaslea ere formatua egotea, ez? Bai. Ze, azken finean, gai askoren moduan, ez? Bai, azken finean errealitatea hau ez dute lantzen, ez magisteritzan, ez psikologian, ez medikuntzan, bueno, medikuntzan, psikiatrian, patologia bezala, baina orain munduko osasun erakundeak atera duela patologietatik, bai, ez dakit landuko te duten, baina hau ez dala inon ikasten, orduan, irakasleek asko eskatzen dute. Ez daukate formaziorik, interes handia daukate, duan agertzen denean kasuren bat ikastetzean, bai Eusko Jaurlaritzak zerbitzu hori dauka, formazio ematen zaie, eta gero lehen hezkuntzan tutoreak berak landu dezake gelan. Gure aholkua da beti lantzea gela guztietan, ez? Maila guztietan, batez ere berezikian nahi arrebak baditu. Ze, ikusten dugu gaia lantzen denean, aurren artean beti egongo da, kuriositate hori, baina gaia lehentzen denean asko ekideten direla erasoak edo dena den. Linea deiturikoa bai, da, ez? Gero eta txikiagoak izan asko zerrezagoa da, ez? Adibide bezala, ba, nire semearena, bueno, okertu egin gara, ez da neska mutila da, ah, bale, listo, ez? Orduan, hori, egiten dugunean, hiru, lau, bost, sei urtekin, zazpi urtekin, oso erreza da. Gero, DBH-en, egia da, ba, tutoreak ez direla gai sentitzen, gelan lantzeko, bai, sakonagoa dalako ba, galderak beste mota batekoak dira, orduan bai, berdindu eskolakeko sexologoak sartzen direla gelan lanketa hori egiteko. Orduan, txikitzuen kasuan, familia eta eskola landuta, listo, ze gertatzen da nerabeekin. Ba, zutabe bioi ez da zaparte badaudela maitasuna nire berdinak eta gorputza. Na, gorputza, ere. Orduan, hor lan handia daukagu, ze azken finean bueno, gizartearen begira da, ba, zorrotza da oraindik ere, eta bueno, ba, gu saiatzen gara beti, ba, hori, ba, gure diskurtza da, ez dago okerreko gorputzi, bueno, ba, pixka bat euren burua ze arro sentitzen nola baita ez, baina bueno, ez da hain erresa, eta gauza bat da ba, teoria eta utopia, baina hemen bizi gara, eta gaur egun. Bizi behar zara eta begira da asko dago, orduan. Ba, orduan familia bezala ere, saiatzen gara, oreka hori lortzen, ba, euren ezin egon psikologikoa, eta ba, hori empoderamiento horren arteko ba, bidea eginez, eh? Beti ematen dizkigu tailerrak, ba, euren sexualitatea bizitzeko, ba, harreman intimoak zelan egin, euren gorputza onartzeko, horrelako gauza, baina bueno, hala ere jarraitzen dugu ere lantzen, badakigu askok nahi izango dituztela ba, hormonak berezikin, gero zirujiak ezain beste, oso gutxi eta gero eta gutxiago gainera. Azken finean, ez bazaituzte ukatzen daukasunagatik, ez da kasu arazorik, ez? Ikusten dugu txikitzuen belaunaldiekin, ba, ez dakatela besteek zituzten arazoak ba, genitalekin, genitalak ez dira kaletik ikusten. Beste gauza da, ba, adibidez mutil gazteek ba, bularrarekin daukaten arazoa. Nahiz eta eurek ondo bizi, disforia barik,
bestatute, ez didate, enaute tratatuko mutil bezala alako bularrak dituen bitartean, konturatzen naiz, ez? Orduan horrek ezin egona sortzen die. Bueno, orduan, osasun zailan edo osasunaren alorrean, ere badakagu lanketa, ze orain arte badakizue psikiatriatik sartzen zirela, denbora pilo bat horrela. Bai, ez, aldaketa nabarmena legean izan da despatologizazioaren. Bai, zaila da hitza. Esateko hitza, ez? Despatologizazioaren bidetik, bai. Bai, ez, horrek ekarri du, bueno. Bai, ekaik bere buruaz beste egin zuenean, orduan ja Osakidetzatik esan ziguten, bueno, aldaketak beharrezkoa dira, ze akordiotara iritsiko gara, ez? Orduan, bueno, lortu genuen psikiatria ataletik endokrinologia atalera pasatzea, hori simbolikoki guretzako ere garrantzitsua zen. Bai, ez? Gero baliabide gehiago jartzea, ze azken finean, sortzi ginen, 120 inguru gara, bueno, ba, eurek behen, gero eta epe luzeagoak ematen zituzten, jende gehiago sartu zuten, eta hirugarrena zen gure aldetik psikiatria kentzea. Hor, eurek bazeukaten marra gorri bat ez zuten hori onartuko, baina bai lortu genuen itzordu bakarra jartzea bestelako patologiak baztertzeko, eta hortik aurrera ja endokrinologiarekin jarraitzea. Bueno, hau beti-beti ez da holan, oraindik ere baditugu gauzak lotzeko, lanean gaude eta jarrera ona da alde bietatik, eta espero dugu erodidu hau ere aldatzen joatea, baina, bueno, une honetan kontutan izan behar dugu nondik gatozen eta aldaketa handiak emun dira. Orduan hor, gorputza aldatzen hasten zaienean askotan ez dute hori ondo bizi. Orduan, lehenago, osean, une horretan badokate aukera blokeatzaileak hartzeko, emoten direnak bebai, baldin badago aurretiko pubertaro bat, edo gimnastei ematen zitzaien, bakarrik eten egiten du garapen hori, gorputzaren garapena, kenduz gero jarraitzen du, baina bueno, ematen zaie, eta bigarren fasea nahi izan ez gero beti ere, izango litzateke pubertaro hori egitea kontrako bidean, hau da, zure gorputzak testosteronak sortuko bazuen, adibidez, nesken kasuan, hori blokeatzea eta estrogenoak hartzea modu artifizial batean, orduan egingo duzu pubertaro hori femeninoan eta ez maskulinoan, eta alderantziz, ez? Ez bazara iritsi blokeatzaileetara ja transitori edo etxean esan duzulako pubertaroaren ostean, egingo dituzu bi. Bat, eta gero bestea, ez? Nahi izan ezkero. Eta ia da, gehienetan nahi izaten dutela, niri adibidez pena ematen ditzen, nahi izango nuke nire semeak ez galtzea aurdun geratzeko aukera, uste dute, igual 30 urtekin atzera begira, pentsatu dezakelako, ze pena, ez esperientzia hori galdu dudala, baina, bueno, berak izaten du seme alabak izateko modu asko daudela, eta bera ez daula prest, eta bere erabakia da, nahiz eta erabaki oso garrantzitsua diren hain adin txikiak hartzeko, azkenean euren oreka psikologikoa ere jokoan dago, eta ikusita zenolako suizidio saiakera tasa daukagun, ez da jokoan ibiltzeko kontu bat, ez? Ekainen kasua alarmak piztu zituen, ez dudabarek? Bai, eta begira nondik atozen gainera, ez? Bai. Beste belaunaldietan, 142ko suizidio saiakera tasa ukatzen zitzaielako, orain ikusten dugu zelan hasten diren gure txikiak pospozik, ez? Tartean geratu zaizkigu nerabeak. Hori heldu nahi nion, ez? Eta horregaitik nahi zenetik ere nerabeentzako talde bat sortu duzu, ez? Ez talako adin erreza, dudabarik, ez? Bai, batzuk oso ondo daude, eta beste batzuk esain ondo. Orduan, egia da, hori, lehen aipatu ditudan, gaia horiek lantzen direnez, gorputza, maitasuna eta nire berdinak, pentsatu genuen, ekairen agertatu eta gero, ondo ongo litzatekela gu bat sortzea, ez? Naiz eta gero bakoitzak bere kuadrilla euki, ez? Ez izatea geto bat ere, baina bai, niri gertatzen zaidana, zuei ere gertatzen zaizue, eta jo, zu ondo zaude, eta zu zelan egiten duzu hau, eta ikusi dugu hasieratik nahiko ondo joan dela, ez? Batzuen artean egin dira lotura, gainera, gero eurek ezagutu izan dituzte, beste gazte batzuk, zeinen kasuetan ez daukaten gurasoen babesa. Orduan, horientzat, guk ezin dugu esku hartu hor, ze adin txikikoa dira, baina euren artean sortu dituzte loturak. Bai, lagun moduan, claro, bai, orduan badaukate talde bat eta esparru seguru bat eurentzako, ez? Hor benetan direnak izateko aukera daukate, eta bueno,
Ian behin saiatzen gara ekintzaren bat egiten, eta bueno, batzuetan pilo bat doaz, depende zer den, mm-hmm. ez? Eta beste batzuetan ezain beste, eta bueno, batzuetan gauza ludikoak, eta beste batzuetan ba, formazio modukoak, eta bueno, hor doaz. Krisalis elkarteak aurrera eman zuen kanpaina hura Markesinetan eta gertu zena, ez? Badira sakia duten neskak eta bulpa duten mutilak, bueno, ez dakite aintzindaria edo, bueno, zerbait markatu zuen kanpaina horrek. Bai, ba, ez genekien zelan ulertarazi azken finean hau anistasun kontu bat dela, ez? Badirela, ez dakit aldaka zabalak dituzten gizonezkoak, badirela ahots grabea dituzten emakumeak, anistasuna dela nagusi, naturak anistasuna sortzen duela, ez dela fotokopiagailu bat, eta anistasun guzti horren baitan ere badirela gure semealagak bezalakoak, eta badirela bulbadun emakumeak ekizi kromosomak dituztenak, eta badirela genitalak esakila ez bulba itxurakoak dituztenak denetari dagoela, eta hau ere horren baitan dagoela, ez? Eta, klaro, euren gizartean ulertzen esena da, orduan neska da, mutila da, neska izan nahi duen, ez, hau ez da nahi kontu bat. Hau da, mutila da, baina genital hauek ditu, ez? Orduan, zelan ulertarazi hori, eta iruditu zitzaigun pixka bat potentea genitalei buruz hitz egitea, baina, bueno, ausartu egin ginen, eta, bueno, gutxienez, lortu dugu zenbait sektore ultra genitalei buruz hitz egitea, eta hori ja. Zer asko zalaparta sortu zen kanpaina horrekin, hemen, han, eta leku askotan edabideetara salto egin zuen, ez? Bai, bai, deitu dituzten, BBC-tik, CNN, Portugaleko Telebista. Horregaitik dinote, aintzindaria izan zela, ez? Bai. Gaia gaur, bueno, lehen planora ekarri zuelako, ez? Bai, pizka bat da, begira da aldatzea, ez da aur horrek edo pertsona horrek daukan buruan daukan arazo bat, baizik eta gure begiradan dagoen arazoa, ez? Gu klasifikatzen ditugulako pertsona genitalen arabera, eta hori ez da ondo, ez? Azken finak, egia da etiketak behar ditugulako, ez? Gure burua eraikitzeko, ba, beti eraikiko gara, ez? Etiketa batzuen arabera, baina etiketa horiek gu geuk jarri behar ditugu, ez? Agian zuk esan dezakezu ez dana gara, zelan esaten, Ciudadanos del Mundo, eta beste batek esango izu, ba, hori zu izango zara, ni Euskal Herritarra naiz. Orduan, etiketak barrutik jartzen dira, ez? Eta kanpotik, ba, norbaitek esan dezake zu emakumea zara edo zu pertsona zara, eta, baina zuk zeuk eraiki behar duzu zure burua, zuretzako koherenteena dan modu batean, ez? Munduan kokatzeko modurik koherentenean. Bueno, ba, hori izan pixka bat aldarrikapena, ez? Nahizenek zer erronka ditu hemendik, eta, bueno, aipatu dugu, egin dugu errepasoa. Gauza asko aldatu dira denbora ez oso luzean, baina aurrera begira jarri beharko duzu zuek ere, eta zeintzuk dituzue erronka moduan zeintzuk jarri dituzue elkartean? Ba, oraintxe bertan, legearen aldaketarekin jarraitzen jarraitzeko asmoa daukagu, horretan gaude gaina lantaldea daukagu osatuta, sakontzeko, ze 2012ko legea aintzindaria izan zen, garai horretan oso leku gutxitan zegoen transexualitate legea, baina garai horretan oraindik ez zegoen adingabekorik. Orduan, zaharkitua geratu da, eta lanean ari gara Eusko Jaurlaritzarekin ba, aldatzeko, sakontzeko, eta batez ere osasun arloa hobetzeko, gehiago despatologizatzeko. Orduan, hor lanean gaude eta hor indarrak jartzen ditugu, eta beste alde batetik ba, jarraituko dugu hildo beretik, ez? Gazteekin pizkat euren onarpena, euren buruekiko onarpena lantzen, eta gizarteratzen gure errealitatea. Ze oraindik ere, entzuna eta badaukagun arren, ezjakintasuna nahiko handia da, ez? Lehen aipatu dizudana, neska izan nahi duen mutila, bueno, nahi izatea izango bazen nork aukeratuko luke bidea hau, ez? Ba, pizkat ulertzea, ez dala nahi bat, baizik eta olakoa direla, eta bueno, ba, guk sentitu dugu beti jendearen babesa eta ikusten dugu prest dagoela gizartea anistasunaz gozatzeko, gaina beti esaten duguna, ez da bakarrik gure seme-alabei dagokien kontu bat, azken finean ezberdina onartzen duen gizarte batean ni neu be benetan autentikoagoa izateko aukera eukiko dut, ez? Gartzela hau desegiten den enean, ba, pixka bat, danak izan algara autentikoagoak eta hori ona da beti aberesgarria gizartearentzat.
aipatu duzu ikusgarritasuna, eta urten uda honetan bozgorailu ederra izan duzuzuk, gainera, Bilboko Aztena Musiko pregoilaria izan zara, esperientzia izugarria badakigu izan dela, baina pregoiak badu, bueno, ba bere pisua, ez, Arriagako balkoitik hor badago aukera, ez, hitz egiteko, saldi bat esan zenuen, guri berdin zaigu, Marijaiak gona azpian zer duen, ez, bueno, hori ja esan da, baina pregoilariak ere badu, azken egunean, bere pregoi txikia botatzeko, eta horre esan zenuen, bazenekiela, zer zeukan Marijaiak gona azpian, herri bat. Horrekin nahi zenuen esan agian, hauzi hau denona dela, gizarte guztiarena. Ba, pizkatu lan da, ez, ba, gizarteak aniztasunean bizitzen dakienean aberastu algara bata bestearekin, ez, eta ezberdintasunean elkar bizitzea dela agakoa, ez? Ta hori erakutsi digute gure seme alabek, ez? Danak garela ezberdinak eta hala ere elkar bizitzen ikasi behar dugu ze gainera bestela ez goaz aurrera. Orduan, bueno, ez da erresa, teoria erresa da, gero egunerokoan ez da erresa. Hitzetan erresa da, ez? Baina gero suposatzen dut egunerokoan ba, aurrak eskolan daude, aizialdi kontuetan, eta hor... Eurentzat errezagoa da, guretzako, ez? Guretzat, ezatea, bai, bai, aniztasuna, eta gero, fatxa hori, ez dakizera, a ber, elkar bizi behar dugu, non topatuko ditugu bideak, gu beti esaten dugu, alako txaiak agertzen zaizkigunean, gorrotoaren bidez, eta gu eraikitzen dugula gure seme alaben maitasunaren bitartez, ez? Eta, bueno, pixka bat holan geratzen da, baina leku guztietan daude, edo leku askotan daude gizartea aldarazi izan dituzten amen, batez ere amen elkarteak. Orduan, bueno, ez dago zalantzarik aldatuko dugula. Bueno, geratzen gara zure zaldiarekin, aurrek azkenean eurek ere agian igual ez dutela horren beste sufritzen edo, ez? Eta agian gu nagusiak gehiago, ez? Bai, bai. Holanda, euretzat asko zer errazagoa da dana. Ez dute ikusten zelako komplikazioak hartzen ditugun besteak. Bueno, ba, honezka da, ba, honezka da, ba, eta, ez? Eta honek eskerrarekin idazten du, eta honek dauka ez dakize, eta listo. Ba, Bea Sever, plazer bat izan da zurekin solasaldia izatea, eskerrik asko. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.